Ondo? Bai. Venga, vale, igual ja sektorea lan egiten dauen pertsona moduen ere bai, eta ondo ezagutzen duzuena, aurten irakurnean beste egunean, 100 hektarea gitxi gora bera lanatu duzuez, 77.000 landara, gestionatzen duzuez 1000 hektarea baino gehiago, modu zuzenean gutxienez, eta orduan, esperientzia horretatik, zelan ikusten zuen garapena, urtegi, igual banda marroiak gertatu zenetik oran gaimera, gero eukaliptoa etorri zen, zegoela berez eukaliptoa, baina igual egon zen bun bat, ze garapen ikus, irakurketa dituzu azkenengo urteetakoak, Bizkaia eta Gipuzkoan, Bai, bueno, atzalde hon. Aurreko baten beste talde baten komentatzen eban, hor, 40 garren hamarkadan ziko esan, 50 garren hamarkadan, egon zen, Euskal Herrixan, eraldaketa sozial eta kultura bat, eta paisaian eraldaketa bat, ez? Baserri itxi, hendazko fabriketara eta juten da, lehen autizotaren prozesua, baina hor, ematen da, paisai aldaketa bat, ez? Implikatzen dana gauza asko, paisai aldaketa hori. Eta guztot, pontxe horretan bizitzen gabizen ahala, berriro, ez dolako, aldaketa handi bat, jaztu bizatzeko izan, baina gero labe, izango gara, ez? Bai, zaila ikusten gabiz, herri askotan, bandak gehizena zentuan erixetan, ziera aldatu daia paisaia, ez? Dana bakiun, iban gaixotasuna batik. Bilakara dago gizonez, karo, bandak oitzean be, nik usto desberdina dela. Adibidez, Bizkaian, hemen, eukaliptuak, terreno asko jandotzan, pinuan. Bizkaitza zitxo gara, baina Gipuzkoako nahi, zor mugakoak, geozakoak, eta han Gipuzkoan nahi duz, eukaliptua da testimonial, ez da izan, da oso gutxi, Eta egon zan alarma sozial handi bat, zona konkretu baten, bandaren sartu zen lekuetan eta sartu zen, baina igual, apostu gehiago egon da beste konifera batzu. Baitxara kulturalki igual, beste ikuspegioa golako, basokiko eta eukaliptuakiko konkretuki, landaren muko pertsonean partutik, ez? Igual, gehiago bat, segoiak, natuleria, maritimo. Baina, bueno, pixka bidixo markele bai bat ezeban, ez? Bi apostu dago hemen. Egon da alde batetik, kudeak eta berdina jarraitzu, espezie ezberdinekin, eukaliptu, esanik segoiak, kriptomeria, maritimo, oin, cedro, Gana, bertoko izan dut. Hori da, edo, basoitzarra edo aldatzen. Dala, guk, eta, elkarte ezberdinak, eta eragile, eta beste askok sustatu duguna. Eta, bai, ez dakit, nauzu konkretu. Zuek ere igarri oso ere, bai, jendeari dela leku batzutan ere egoera honekin apostu bat eitzen gitxike bertoko espezien alde ustiatzeko igarri oso ere, bai? Bai. Oindala urte batzuk, hau bat lau zoran esan dut, ez? Eta oin ja realidade da, zela bai esati arren. Ondio garapen oso murritza dauka, estaldura jarretuko basogitzak edo alternatiba ezberdinak, baina jar ukatu ezin da realidade da, ja ez da, lau zoron okurrentzia bat, baizik, eta ja gertatzen da, esan hori. Tantaia landatu ditzuetara pila bat, beste, basoja eta baser eta pelotu asko beren kabuz landatzen dabe, elkarteak, baso bizia eta eta gero, botatzen den pinudi asko, abandona huitzen dio eta horbe, segun lekua, batzu sasitza bihurtuko die, eta berbaita horretuko gezaiak hemen, beste asko basotuko die, eta geixena gainera, bertako espezietara bideratuko die, horregatik ez erritzen dut. Ez darako, orduan, batzui guztago ez, realidade bat izango da hemen, bertako espeziak asko zabaltzen gabizela. Eta hori kudeatu markoa. Eta gainera guk horretan sinisten dugu, ekoitzin behar dugula hemen. Benetan modu jasangarri baten, modu egoki baten, baina ekoitzin behar dugula. Eta diskursoak eta aldatzen dagoz. Gaur egun, kontrakotasun bat edo iriatzi izan da denak, edo behintzat beste erugaten apostu ina denak be, basoko elkartetik eta hola, baina ez dauke proiektu bat
boske mista atlantiko egitxu dutzena, ba hori, berez atozen baso horretako produktuei eta salida muteko. Osa, gauza batzuk, oindala 10 urte, bueno, izango zirenak indezale. Hau seguro ez, eren planteamenduakin, esan edot, aldaketa bat somatzen da. Eta, bueno, zentatu da, gizarte mailan, eskala ganetan esango dut, instituzioetan da, pentsatzen dut. Justo galdera, urrengo galdera zan horren inguruen bere bai. Instituzioetan, foru aldudietan konkretuko direla, igual diru laguntzak gestionatzen, ematen da esen instituzioak abertzelan zuek bastante bitzesari laguntzak eskatzen, mejor gestionatzen, eta horre aldaketak ikusi dozu ez, edo... Bai, Bizkaia eta Gipuzkoa bai, diferente da, bai. Bizkaia eta Araba, itxen oso apostu bertako espezioengatik, diru laguntzak oso nahi, esan edot, nahikoak bai, eredu bat emateko... Bertako landatzen bagozu, praktikamente gratis irtetzen batzu landaketa eta Gipuzkoan oinarte, nire baso jabea naiz eta inkluso nik lanak inda, nire eskalagunak familizakin eta diru asko jarri bia, aurte mejora da pixka eta adibidez, baina bai, handia da horretan Gipuzkoa eta Bizkaia, baina landatzen bozu beste dozein konifera be, kubritzen dutzu, orduan, bueno, ustote egon beharko zala, bai, laguntza gehiago bai baso jabei eta bai tantaimoko proiektu edo bestelako proiektu batzui, hemen dago kontua dela sortzen dien onurak. Bai, nahiko evidentia die, baina prebentzioa edo ekinaldien kaltiak horrek ez die konpensatzen edo horrek ez die hain Gar, ikusten, bueno, gu seguramente bai, baina, bueno, izan izan zera bai, ez? Prebentzioak normalian ez da usaltzen. Osea, zute bat ez bada gertatzen, inork ez da esango, ez da gertatu zute bat. Ez da egita saltzen izan. Eta horrek ez da usaltzen. Eta politikoentzako be, nik kanpaina baten, gero batzuk igual kontzientzia izan duke gutxia doz, baina asko egin usaltzen dau helikoptero bat berrixa para incendios, que... Prebentzioa, porque ez gertatzen ez dan gauza bat ez da gertatu, horrek ez da usaltzen. Adibidez, arraseko mosketa sortzen daben erosino basuak, eta bueno, horrek ipatzen dabe bai, erreketan hau eta erreketatik portutan adibidez. Portuak eta dragau behar izaten die, ez galtzeko kapazitatea. Horre daukan kostua, dano pagatzen du. Baina, sortzen da bena, jako pagau arazten, eta ekibiten da bena ez jako konpensatzen. Ez, danon artean pagatzen dugu zehozen, eta hola, 1000 adibide. Bideetan daren kalte dana, bide publikoetan, udaletxe, instituzioak ordaintzen da bela, danak ordaintzen duguna. Baina hori dana, ez da ikusten. Orduan, Beitu, aurtengo aurrekontuetan, Bizkaiko Foru Aldundian, €1.000.000 izan da helikoptero bat zuteak eta adibide moduan. Prebentzio, adibide moduan €1.000.000 izan dela kostua helikoptero baten eskuratzean Bizkaiko Foru Aldundiaren eskutik, zuteak eta gertatzen direnean, lan egiteko. Prebentzioan, ez dago zelako partida. Bai, extinzio askoz salgarexegoa da. Eta igual beharrezkoa da, bai, nik ez dira kontra jarri da, baina, bueno, nik ustean ulertzen dugula. Bai, gauz askotan ez da prebentzioa, no gabe prevenir que curar, edo evitar, Santzeko nek ezago. Eta neurriak alebide zela zera nik uste, neurri konkretuagoak, ondala urte bat segutzen izaten zen, estaldura iraunkorreko, arraiko horrek, densidad adibidez ere bai, segiriun landararekin ez dela kubritzen egiteko benetan bultzatzeko, sustatzeko bestelako basogintza bat, porque densidade gehiago behar dozu, kontenu kontak bajas, pegizer. Orduan horre igual gehiago eskatu leke edo, osea, basogintza tradizional edo intensiboa, intensiboarekiko dauen laguntzak eta favorea, o ez da mas a favor, ez? Besti baino, edo hori jarraitzen dagoelan, edo... Es que... Bai, a ver... Esan, diru laguntza zuen aldetik ez dago benetako desberdintasun bat. Kontua da, baso intensibo horren alde ondorixuak, bere ipatzen moduan, tanon artean ordaintzen ditu. Ja, bai. Eta beste herri baten onurak ez diek konpensatzen. Hor dago alde batetik ez horreka bat. Eta hori zelan... Gero lan balditzen esan duguna. Hemen,
askotan aipatzen da, eske basogintza bizia diru laguntzetatik. Lehen sektora, esaten, joder, plan renove bat kotxeranik ez dakiz zer da. Ez diru laguntza bat kotxe ekoizleei. Osea, sektore ekonomiko tanak daren diruz lagunduta. Niretako hori ez da diferentzia. Diferentzia da, basogintzan, lan baldintza batzuk, edozein fabrikatuan baldin basoan, ez dakit, izango zen guztiz onartezin, ja, hilkortasun maila esatu zuen. Gare, baso langile oso gutxi, eta hiltzen die urtero, 3-4 handi. Osa, proporzioa da, industrian hiltzia modan urtero, igual 1000, ez dakit ez dakit kalkula, ez baina, izango zen gauza bat ikaragarria. Eta hor sostatu asko basogintzan, niretako. Erretagarritasuna, bai. Vale, ja. Bale, hitz egiten da, asko kalidadezko egurra, azkenean bestelako basogintza honek nahiko zaintzen dau como zuhaitza, zuhaitz bat, ikitzeko ezaugarri konkretu batzuk, hori kriston lana da, ez da matarrasa bat itxi eta dana botatie, baina, karo, industria bat dau bideratute, zinengo zerrategi danak ikusten dugu, askuntza eskarreko ikaslan egiten badabe, hor ez daun meloi bat bere bai, batzutan aldarrikatzen dugu, ez guk kalidadezko bestelako basogintza bat nahi dugu, baina gero urtera ematea horreri, hori zelan, bai, berez... Zaubertua galdera, ez? Bai, ez dugu uste arazoa, gaur egun, esan egot, hemen pinua sartzen hasi zen, ez zuen zerrategi bakarra, pinua erantzen zebanek. Ondoren etorri ziren, pinua erantzen zen zerrategixak, ez? Eta txarrerako edo onerako, gaur egun merkatua globala, izan bat, zuke bertako, hemen dozko un espeziak, aritza, pagua, berez izan izarra eta abar, baldin baukozu materiala, saldu bezu, osea, saldu bezu, dana, inungo arazo gabe, ez daukoguna pasa horrek ez ditugu, osea, eta zerrategi horrek moldatu beharko dira, gaur egun sartzen da dizen konifera berrizetara eta hor, eta beste produktu batzuk sortzera, edo bertako espezieetara, edo dana alakora, baina hemen egon dan oinarte pinuana, bukatikoa, zela dutxe. Ez dakit, peninsula maian beste pinu espezie batzu, eta beste klima batzuk pinuak irauten da dena hundio, baina koniferak orokorrean Europan erabili dena produkziorako gainberan dara. Ez da hemengo gauza bat, ez da Euskal Herriko gauza konkretu bat, pinurra diatek erabiltzen gauza konkretu bat. Bueno, hemen bertan, Lausonianak, Douglas izeia, pinuak dana gaixotzen dana Kongo foliarrekin, ez dara seguramente kasualia, baina Europa mailan, abeto gorrixa erabilian adibidez basogintza eredu honekin. Bai, lehen komentatu da gainbera betian dabil, Douglas abera ere bai, orduan, gauzak aldatuko di eta zontxe gamizek, justo horrekoan gamizeko batekin, gamiza zerrategi badago Araban, kanpesun, bertako aritzakin, paguakin dala nintzen da, koriferakin behizo zer, pointxe bertan berriztu dau zerrategi dena, askoz gehiago zerratu alizateko. Eta berak ekartzen da Frantziatik eta gurra, gaur egun aritzan pagoan eta merkatua minimo Europa mailakoa, orduan. Hor ez du ikusten limitazio handirik. Nekesena da, diametro txikiko egurrei eta salio emutia. Zigurra ez da asko ordaintzen, papelera, sartzen da papelerara, bertako espezia sartzen da papelerara, baina ez da asko ordaintzen bez. Baina, bueno, hori koniferekin be, arrazua dago, osea, pinuakin da Lauson eta Abeto gaztiekin dabe, tresakak itxeko, egurzaleanak gehitxena pikutara behartzen gaitxue. Nekesa da, salida mutia. Komentario bat, depende igual ze espezie lantzen den, horren inguruko kultura ere aldatu alda, ez? Azkenean gure aiton amone lantzen zituzten pago aritzatolan, gure gurasoek igual pinua eta eukaliptoa bakarrik, eta horrengo generazioa hasiko da lantzen beste espezie batzuk. Orduan hor ere kultura ere, eta jakinduria aldatu beharko da. Eta ez dakit hori lortuko dugun jakindure hori, beharko ditugu promotore batzuk horre ez dakit eskualdetan, hori landuko dutenak, ez? Azkenean ez dakik zelan landu espezie berri hau, aldu dugu kultura hori. Horaria berreskuratzen bizkat bestelako basogintzan inguruan dabilen batez teknikoak zarenak edo perfil horia. Hori dator urtetan, hamarkadetan beste herrialde batzutan egin dan hori da, ez da berria edo. Eta industrian bai orduan landu behar izan dute kalitatezko gurra beste leku batzutan. Eta galdatzea hori kulturala da eta ekonomikoa bere bai, baina asko da burua aldatzea bai.
Bueno, ez dakit, lan malditzen egoera komentatu duzu pizkat hori, ez dakit, zerbait. Hemen komentatu da bere bai zelan dagoen. Oso gogorra. Pizkat argazkia egiteko orokorra. Ez askotan ez da hitz egiten horri buruz bere bai, ez? Da, berak izan dagoena, fabrika baten, metalaren konbenioan superargi dago lan istripo ez dakiz eta gero galan dabe, baina basogintzan ikusten dugu direla gertatzen, dagoen egoera ez dela asko berbaiten horren inguruan, ez? Bai, gu itxen dugu zuen basolanak eta tantaien lau langile, dutuzua ere basolanetara, landaketak entresakak bodak eta tateetan daukugu lan balditza igualak, soldata igualak, oso nekezaga kompetitzia. Eta horregatik uste guai, konversazio bat egon behala sortzen dien onura baitxik, ez? Orokorrean sektoria eske da soldata minimo bat eta ondo dago, eske lan asko itzen da, destajo, kontratu gabe, da salvez pueda. Eta aprobetxatzen dabe, beste realde batzutatik datorren jendia, situazio oso vulnerabletan, esplotatzeko maila, imaginatzeko nekeza dan maila baten, gelitxu garen gasolina botatzea ez gozola kendu gabe, edo mila dide jarri lezken, orduan, horre aldaketa oso sakon bat egon biako litzake, baina eta nik uste jende asko ez da ezagutzen egoera hau eta baina, karo, hor da bizen langilentzat, eren herrialdean egoera kontinuatzen dut ez ere, eta gero asko okitzen da, urte batzuk egon basogintzen, eta gero obrara, ostalarizara, igual papelan lortu eta igual beste lan mota batzutara. Porque hor bizitozua aguantatzea ixasinezkoa. Esto es lo aguanta. Vale.